Ontzat hartzen dugu Mikel Zabalza estatuaren biktima bezala aitortu izana, batez ere aitortza prozesu honek dituen etsai poteretsuak ikusita gaur-gaurkoz ausartzen direla ukatzera estatuaren bortizkeria bera. Hala eta guztiz ere pentsatzen dugu estatuaren potereek eta potere horiek egikaritu dituzten alderdi politikoek euren gain hartu behar dituztela erantzunkizun politikoak. Polizi gorputz ezberdinek, talde parapolizialek, sortutako milaka torturatuak, ehunka hildako eta zaurituak ezinezkoa litzateke, ez bada estatuaren erabaki bat egondala, estatuaren impunitate eskema bat egondala, eta babes politiko bat egondala. Beraz, pentsatzen dugu estatuaren biktimek merezi eta behar dutela alderdien aldetik, erantzukizuna dakaten hoien aldetik, aitortza eta euren gain ardura politikoak hartzea.